Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaurkoan gurekin platoan izango dugu Navarraldetik Angel Rekalde eta orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko martxoaren 9 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1932 urtean, Irlandako estatu librea sortu zen eta Ea Mondevalera izan zen presidente. Urte batzuk beranduago, 1959an, Barbie panpinaren lehen merkaturatzea izan zen. Egun berean, baina 1981 urtean, Telesforo Monzon idazle euskaltzain eta politikari belgararra zendu zen. Bukatzeko, gaur bezalako egun batean, baina 2008 urtean, Espainiako hauteskunde orokorrak PSOEk irabazi zituen gehiengo absoluturik lortu gabe. Ikus ditzagun gaurko albisteen lerroburuak. Ongi etorri bertan berria albistegira, gaur martxoaren 9 da asteazkena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Sistema patriarkalari sua, autodefensa feminista gure garralelopean egin zen atzo manifestazio Iruñan. Emakumearen nazioarteko eguna gogoan izan dute baztanen bertze, ekimenen artean elkartaratze egin zen Ilunabarrean herriko plazan. Pozenfen Navarrak berdina saria jaso du desgaitasunaren arloan emakumen eta gizonen berdintasunaren alde egindako lanagatik. Nafarroko gobernuko lehendakariak Lizarran aurkeztu du foru gobernuak inguru horretan inbertitzen dituen 55 milioien norakoa. 121 errepide nazionalaren segurtasun hesia jartzen hasi dira, zirkulazioaren 2 noranzkoak bereizteko. Nafarroko gobernuak 2021an erretiratutako eta hildako suhiltzaileak omendu ditu. Kultura sailak 75.000 euroko laguntza emango du kultura ondare inmaterialari buruzko proiektuetarako. Eta orain pasa gaitezen aste honetako agenda errepasatzera. Gaur martxoaren 9 asteazkena, Pontxaren ipuin anitzak ipuin kontalaria Jaione Urtasunen eskutik arratsaldeko 6etan Iruñeko Zibikanen. Bestalde, Izie, Euskal Itzultzaile zuzentzaile eta interpreteen elkartetik, Jose Mari Berasategik eta Gema Lopezek hitzaldia eskainiko dute Labagunean arratsaldeko 7. Eta arratsaldeko 7 ere, baina Nafarroako Antzerki Eskolan, Irrizikloa 2022ari dagokion antzerkia ikusgai, gu primer. Eta ordu berdinean, baina Iruñeko Zibikanen, Nomona historiako lehenengo neurgailu zientifikoa hitzaldia Jose Ramon Etxebarria Bilbaoren eskutik. Eta asteazkenarekin bukatzeko, Eskabidean taldeak kontzertu akustikoa eskainiko du herriko tabernan arratsaldeko 8:30. Martxoaren 10ean osteguna arratsaldeko 5etan 6 eta 12 urte bitarteko aurrentzat tailerra eskainiko da Orkoiengo antzokian. Beranduago arratsaldeko 6etan Barainaingo liburutegian Miru Sorginaren eskutik Ni neu nirekin ipuin kontalaria. Eta ordu berdinean, baino Nafarroako liburutegi nagusian, Behin munduan ipuinak liburutegian ipuin kontalaria izanen da. Arratsaldeko 7etan Matalazen Xabati Arregi, Eukene de los Aires, Beñat Astiz, Beñat Bilbao, Ekain Alegre eta Maia Agirreren eskutik bertso saioa. Ordu berdinean, baina Labagunean Arturo Kampion euskaltegiaren 50. urteurrena liburuaren aurkezpena egingo da. Eta beranduago arratsaldeko 7:30 Ruper Ordorikan Mugalaris eta Bernardo Atxagaren eskutik kontzertua Gaiarre antzokian. Eta ostegunarekin bukatzeko arratsaldeko 8 Iruñeko Kafe antzokian Bulk taldearen eskutik kontzertua. Martxoaren 11 ostirala arratsaldeko 6etan Artikako udan liburutegian ipuin kontalaria Bentura Ruizen eskutik. Bestalde arratsaldeko 7etatik arratsaldeko 9 berdintasun lantegia eskainiko da Mendillorriko Zibiboxean.
Eta ordu berdinean baina labagunean omenen kontzertua. Arratsaldeko 7 ere baina Antsoaingo txoko gorrin korrika kulturala, pintxopote eta arropa desfilea egingo da. Ordu berdinean ere baina Orkoienen piraten istorio bat antzerkia ikusgai. Eta ostiralarekin bukatzeko arratsaldeko 7 ere baina geltokin Saizan taldearen kontzertua. Horretaz gain, martxoaren 12an Larunbata Sormen lantegiak familiartean, Iturramako Zibi-boxean goizeko 11etatik eguerdiko ordu batak arte. Bestalde, eguerdiko 12tan korrikaren aurkezpen ekitaldia egingo da geltokin. Egun berdinean, baina eguerdiko 12:30 ordu batak terdiak arte, gauztek jenoririk aldute izena duen berdintasun lantegia eskainiko da Guslarrotxako Zibi-boxean. Eta eguerdiko ordu 2:30 bertso bazkaria egongo da Arangurengo kontzeju etxean. Bukatzeko Larunbatean ere baina arratsaldeko 6:30tatik 7:30 titeres txontxongiloak Mendillorriko Zibi-boxean. Agendarekin bukatzeko martxoaren 13an igandea Burlatako kulturretxean luze edo motz binakako bakarrizketa eskainiko da Mirari Martiarena eta Idoia Torregarairen eskutik. Eta orain aztertu ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Atzoko manifestazioaren argazki batek lagunduta horrela dio egunkariaren lerroburu nagusiak. Milaka esku arrakala ixteko. Eta honen azpian korriz hurrengoa nabarmendu du egunkariak. Aldarrikapen eguna Nafarroan manifestazio ugarirekin. Bestalde, Diario de Notiziasek jakinarazi du Amerikako Estatu Batuek betoa jarri diola petrolioa, gasa eta ikatzaren importazioari Errusian. Honen azpian ohartarazi du erregaien prezioa 2 euro ingurura hurbildu dela. Eta beherago Ignacio Cabeza auditoreak Comptoen ganberan izango dela buru jakinarazi du egunkariak. Horretaz gain, Diario de Notiziasek jakinarazi du Saias eta Danero UPN-etik kanporatuak plataforma alternatibo bat prestatzen ari direla. Eta egunkariaren goiko aldera itzulita hori azpimarratutako lerroburuetatik lehendabizikoak horrela dio. Zabaltza eta Arrasate osasunaren historia. Ordea, bigarren lerroburuak dioenez, Xotak ez du Espainiako kopa jokatuko. Eta bukatzeko hirugarrenak horrela dio, Nafarroako pilota selekzioak. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkariaren lerroburu nagusienak dioenez, Ukrainaren inbasioa mundu mailako gerra energetiko batean bilakatu da. Honen azpian argazki handi batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Aldaketaren emakume protagonistak. Eta beherago egunkariak gorriz nabarmendu du erizaintzako EPE polemikoak, epeak eta baremoak berrikustera eraman duela osasun bidea. Eta horretaz gain, Tafaiak osasun zentroan espezialitate gehiago sartzea eskatu duela azpimarratu du. Orain, goiko aldera itzulita, grisez azpimarratuta duden lerroburuetatik lehendabizikoak horrela dio. Emakumeek eskatutako geltokiak bilabesetan. Bigarrenak ordea horrela dio. 2 ahizpa urrutiko gerra batera. Eta bukatzeko hirugarren lerroburuak dioenez, Jagobak klubaren eta zaleen berotasuna jaso du. Gararekin jarraituko dugu orain, argazki handi batek lagunduta lerroburu nagusienak dioenez, mugimendu feminista indarrez itzuli da kaleetara. Honen ondoan Ane Urkiri Antsolaren erreportaje baten izenburuak horrela dio. Kirola berdintasunerantz urratsak emateko beste eragile sozial bat. Beherago egunkariak nabarmendu du egoera larrietan areagotutako urraketen kontra bete direla mundu osoko kaleak. Bestalde, Garak azpimarratu du Bidenek petrolioaren eta gasaren frontea ireki duela Errusiaren aurka eta honek erantzuna iragarri duela. Ondoan, David Lazkano iturbururen analisi baten izenburuak horrela dio. Indiaren oreka korapilatsua.
Eta bukatzeko Garak jakinarazi du Arkaian aurkitutako bakoaren desagerpena ikertzen ari dela ertzaintza. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Argazki handi batek lagunduta horrela dio Morez azpimarratutako lerroburuak. Sugarra piztu dute feministek. Bestalde, Berriak Jokin Altuna pilotariaren aipua nabarmendu du eta horrela dio. Hasieran opari gutxi eginda irabazten genuen, orain min handiagoa ari gara egiten. Honen azpian, Saias eta Danero alderdi bat sortzea aztertzen ari direla UPN-eko kide hoiekin jakinarazi du egunkariak. Horretaz gain, argindarraren prezioa aldi baterako mugatzeko prestela Europako batzordeak ohartarazi du Berriak. Eta honen azpian, egunkariak Antonio Rubio kazetariaren aipua nabarmendu du eta horrela dio. Galen isa ez da bat, hori ez litzateke existituko botere politiko, ekonomiko eta judizialik gabe. Ondoan, argazki txikago batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Ukraina nola antolatu laguntza. Bestalde, IEaren arabera munduan iaz beste inoiz baino CO2 gehiago isuri zela azpimarratu du. Eta bukatzeko elkargoko finantzen kudeaketa eta eztabaida sortu dela azkeneko bilkuraren ostean azpimarratu du Berriak. Euskal Herria irratia bukatzeko lerroburu nagusienak dioenez, sumoreak hartu ditu Iruñeko karrikak. Bestalde, Euskal Herria irratiak topaguneko kidea den Oskar Zapataren aipuan nabarmendu du eta horrela dio. Kale hartuko du Euskaraldiak aurten. Eta bukatzeko auzitegiek eskatuz gero Zabalzari buruzko dokumentuak desklasifikatuko dituela ziurtatu duela Sánchezek azpimarratu du irratiak. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur asteazkena hegoaldeko haizea izango dugu izpide eta epeltzera egingo du. Egunak aurrera egina ala hego haizea indartuz joango da eta temperatura maksimoak gradu pare bat igoko dira. Goizean goio-hodei batzuk agertu dira eta barnealdeko zenbait lekutan lanbroa sortu da. Goizean erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugarituz joango dira. Arratsaletik aurrera hodei trinkoagoak ikusiko ditugu eta egunaren amaieran tantaren bat uz dezakete hegoaldean batez ere. Ostegunean hego haizaren menpe jarraituko dugu, haizegunetan zakar ibiliko da eta hodei gehiago ekarriko ditu gurera. Hodeiak izango dira nagusi beraz eta euri apur bat uz dezakete batez ere goizean. Han-hemenka zaparradaren bat bota dezake baina ezer gutxi egingo du. Temperatura minimoek gora egingo dute, maksimoek ere gradu apur bat igo daitezke 15 gradu zentigraduak erraz gaindituko dira eta kostaletik hurbil balio altuenak 20 gradu zentigradura hurbil daitezke. Gaurkoan Navarradetik Angel Rekalde etorri zaigu ona platora gurekin hitz egitera. Kaixo? Apa, egunon. Zer moduz Angel, ongi? Ondo. Eguraldi ona, egun ona, udaberrian sartuta. Horreko Badirudi. proiektuak egiteko erresago. Oso ongi, badirudi baietz. Bueno, Angel, Navarraldek Amaiurko gazteluan gertatu zenean inguruko jardunaldiak egingo dituzue Hernanin. Eta, gainera aurten gaztelak hartu zuenetik 500. urte hurrenaren ari ere bai, ez, aitzaki hartuta gutxienez, hori prestatu dituzue jardunaldiak. Orduan, kontatu guzu pixkat nolakoak izango dira jardunaldi horiek? Azteko ez da bakarrik Navarralde. Osea, ondo, ni etorri naiz Navarralde izenean, baina egia esan, ekitaldi honetan, bultzatzaileak batzuk garela, ez? Hernani errotzen lagundu digu, Iturralde, gero bestelako historialarik hemen bildu geha batzuk, ez adibidez, Xabier Irujo ere laguntzen digu eta bera Renon dago, ez, unibertsitatean eta hori, ez. Hau da, ekimen zabalago edo globalago edola, eta nik esango nuke horrek badaukala bere garrantzia, nik pensatzen eta aurten gauza asko egingo direla. Osea, beste momentu batzutan eta beste gaiekin igual ez da izan horren beste kontzientzia. Gai honekin bai, ezaguna da, jende askoentzako hau erreferentzia bat da,
eta egingo dira gauza batzuk. Inkluso aurreko urtean bezala, igual bostekoak, igual agertzen dira, ez? Auskalo. Horrek guri nolabaiteko kezka edo, gogoeta bat sortu zigun, ez? Eta zan, hor dago, gaia ezagunago da, baina benetan ulertzen da, edo baloratzen da bere neurri egokian edo zabalean. Eta hori da, jardunaldi honen mamia edo esanahia edo logika, ez? Hortara erantzun nahi dugu, ez? Gaia oso aberatsa da eta jorratu nahi dugu. Jendea ulertzeko, zein da zentzua. Gero, egingo dugu kontzertu bat, egingo dugu mendimartxa bat, edo egingo dugu induzketa bat. Osea, dena importante da eta dena ondo dator. Baina, guazen lehendabizi ondo ulertzea. Ze ospatu edo ze gogorarazten digu Amaiurrek. Ze baloreak daude hor, ze referentziak. Hoi da, jardunaldi honen esanahia. Eta, aipatu duzu, gaia ulertarazi nahi duzuela ez, nola egingo duzue hori adibidez, gai zehatz jorratuko dituzu egun horretan? Lehendabizi, egitura aldetik bi atal jorratu nahi dugu. Alde batetik, ekarri nahi ditugu adituak, historialariak, adibidez Jose Luis Orella egongo da, Pello Monteano. Pello Monteano da, igual momentu honetan, gehien landu duen historialaria, ez? Bera atera ditu dokumentuak, eta gutunak, eta holako gauzak, baina baita ere Iñaki Sagredo, baita ere laguntzen digu Xabier Irujo, holako jende desberdina, Idoia Arrieta, horiek jorratuko dute gaia, dokumentatuko dute, jakingo dugu ze gertatu zen, benetan, datuak, kontestu internazionala, horiek dira planteamentuak, ez? Plan desberdinetan, ze gertatu zen. Eta bigarren atala da horren inguruan, hori mamitu, ez? Hori gogoeta bat egitea, eztabaida edo, baina gogoeta esango nuke gehiago dela, ze azken finean ez dakin noren kontra edo bi jarrera, ez? Hemen ez dago, da. Goazen komentatzea, ze balore daude, ze referentzia. Esan digutena, nola interpretatzen dugu, ze azken finean ez dugu ahaztu behar, hori orain dela 500 urte gertatu zela, eta gaur egun gizarte oso desberdin baten, ez? Ze balore dauka guretzat. Horregatik esan dut, lehendabizi goazen jakitea zer, eta gero bigarrena ze balore dauka, ze esan nahi, ze mezu ematen digu, horiek dira. Eta gero nahi baduzu, dokumentazio lan hortan badaude atal batzuk, ez? Adibidez, Idoia Arrietak landuko digu garai hartako kontekstua ulertu behar da, momentu hartan, amaitzen ari zela, edo amaituta zegoen, edo nahi dezun moduan, erdiaroa, sartzen ginela modernidadean, lehendabiziko garaietan geundela, eta inperioak agertzen ari ziren, ez? Erdiaroa baztertzen, eta momentu hortan Imperio Espainiarra zuzenean, baina baita ere frantsesa eta bestelakoak, ez? Eta holako dinamika martxan zegoen, eta holako dinamika guri jan gintun, ez? Holako gauzak ze papera jokatu zuen Eliza, ze dato kuriosoak, ez? Espainolak adibidez, hemen Nafarroan egon ziren, egin zituzten, persona berbera gainera, Pizarro, esateko, ez? Hori Iñaki Sagredok esan zidan, ez? Eta Mexikon, Ciudad de Mexikon, konkistatu zutenean, fetxa beretsuetan, eta oso garbi daukagu Mexiko konkistatua izan zela, garai hartan, eta gero, imperioaren zati bat izan, eta gero bere momentuan, esan zuen, honeaino etorria, eta apurtu zen hori, ez? Eta imperio pikutara jun zen. Baina gu ez gea kokatzen Mexikoren paper edo toki berean. Karo, gu gertuago gaude eta kontrolatzeko, militarki kontrolatzeko erresago izan dute. Eta Mexiko urrun dago eta hori ez. Baina egoera berbera da. Garai berean, Mexiko han existitzen zen, Nafarroa hemen independentea zen, Europako estatu bat, eta horrek ere esaten digu. Ja sartzen ari bere paperean, ez? Baina, ulertzen diazu. Holako gogoetak, holako azalpenak eskatzen diegu historialariei. Osongi. Eta adibidez, helburua argi utzi duzu dela ulertaraztea ez eta ezagutzera ematea ez gertatu zena. Eta adibidez, ondorioak edo bidali nahi dituzuen mezuak zeintzuk dira adibidez hori gu Mexikorekin parekatu algara itezkela edo haitugula hainbat parekotasun edo ze mezu mota bidaltzen, helarazi nahi dituzue?
hori aterako da handik. Osea, bestela nik Oraindik ezin duzu esan agian, ez? Claro, eske esaten badizut, ematen du nik egiten dudala jardunaldia, eta ez, ni ez naiz aditua, bueno, naiz, hor nago antolakuntzan eta hori, baina ez dago niri olako ondorioak ateratzea, ez? Bueno, nik uste dut hori dela, jardunaldiaren logika, ez? Edo bere papera, ez? Baina bai, esan dezuna hori horrela da adibide bat, ez? Baina gauza gehiago ere, bai, azken finean gure historian ere hori da erreferentzia importante bat. Batek orain dela gutxi, Josetxok atzo, beste elkarrizketa baten, horrek esaten zian, hombre, gure herrian, erreferentzia, bi memoria gune edo toki garrantzitsu, garbi baldin badaude dira Gernika eta Maior. Hor ez dago debaterik. Garbi da, bi horiek oso hori ez, leku esanguratsuak direla. Gernika garbi da mundu mailan. Amaiur gure mailan, garbiago. Igual, hemendik kanpo ez da hain ezaguna, baina gure artean bai. Gure artean, poetek landu dute, Lauaxetak adibidez, bere poema ezagun horrekin, ez? Amaiur gaztelu baltza. Edo Antxon Balberde horrekin kanta bat egin duela, hombre, bada Gernikako arbola bezala, ez? Gai honek eman du beste ataletan gure kulturan olako marka utzi du. Orduan, guzti hori landu behar dugu. Gero, horren atzean zer dagoen? Nik ez dut esango. Joan beharko da jendea, ez? Ikustera jakiteko oso ongi. Zuzenean, gainera, ni baino hobeto azaltuko dute eta merezi du entzutea. Oso ongi. Angel, bestalde, zergatik erabaki duzu zuen artean egitea jardunaldia Hernanin? Naita. Galdera oso egokia eta oso inteligentea, azken finean, ez? Oso azkarra. Pasaren urtean, gelditu ginen, nolabaiteko arantza hor sartuta, ez? Noaingo gaia jorratu genuen eta hori, eta gure iritziz edo ikusi genuen hori Nafarren erreferentzia bat zela. Nafarren ikurra edo memoria leku bat, ez? Ez, Euskaldun guztiena. Eta hori ez gertatzeko nahita jungea. Beste lurralde batea, Gipuzkoara kasu honetan, eta zertarako, jendea konturatzeko hori Euskaldun guztien estadu baten galera dela. Eta denoi dagokigula. Gai hori da Nafarrena baino gehiago. Azken finean da, Euskaldunen estadua galdu genuela. Ze erresistentzia, ze borroka. Guzti hori irudikatu izan nahi dugu, ez? Izan da ideia bat hori jorratzeko eta grafikoki esateko. Hau ez da egingo Amaiurren, ez da egingo, eta oso ondo egongo zen baita ere, Amaiurren, Elizondon, edo Iruñean egitea, ez? Baina Hernanin zergatik ez, hori da. Eta zer espero duzu egun horretatik, zerrena mota uste duzu izango duela diez? Bertan, Hernanikoak eta ingurukoak imaginatzu joango direla, Nafarrako herritarrek uste duzure bai hurbilduko direla, edo zer espero duzu egun horretatik? Nik beste plano baten kokatuko nuke gaia. Nik espero dudana da gauza asko egingo direla eta honekin aberaztuko direla. Nere ustez, hemen gogoeta bat egingo da, eta gero, kontzertu bat adibidez egiten bada Elizondon edo Amaiurren, eta hortan gabiltza ere, bai? Hori da, pixka, spoilerra. Batzutan beharrezkoa da ere, bai, ez botatzea. Pixka botatzea. Baina egiten bada, nere ustez aberatsago izango dela. Eta adibidez, Gipuzkoarrok, edo Baskongadok, edo Bizkaitarrok ere, ulertzen badute, igual apuntatzen dira. Horrekin lortzen dugu bestelako gauzak aberastea. Zentzu gehiago izatea eta zentzu hortan dimensio altuago izatea. Hori da gure asmoa. Eta orduan, karo, pentsazazu, hau ez dugula egiten gure kabuz. Adibidez, egon geha Amaiurko jendearekin, alkatesarekin, bertako jendearekin. Ideia konpartitu dugu, hemen badago nolabaiteko konplizidadea. Kontzientia, hau egiten dugu ideia horrekin. Ideia maltzur horrekin. Aber horrekin denari ematen diogu, biziposa. Orduan hor badago adostasun bat, uste duzuelako horrela egin da igual, hori zuk aipatu bezala, aberasgarria izango dela mundu guztirako. Zabalago eta ulergarriago. Hau ez da Nafarren gai bat, denona eta zergatik, honengatik eta honengatik. Eta nire ustez, gero gazteek egiten baute kontzertu bat, igual Donostiko jendea, Hernaniko jendea, Arrasateko jendea, autobus bat jartzen dute, eta esatea, hau da gure referentzia. Hoi da gaia.
Eta, claro, hor, jakintza lantzen dugu, esan nahia, kontzientzia, guzti hori ikusten duzu, badaudela, beti nago bueltaka, baina azken finean hori da. Helburu, jardunaldi honen helburua ikusten duzu nahiko zabala dela, eta denarekin lotu nahi dugu. Gero eta beste spoiler lana, gazte batzukin egin nahi dugu baita ere bideoklip bat. Oso ideia bizia eta gaur egun oso lotuta gaurko dinamikekin, ez? Gero sare sozialetan zabaltzeko eta hori, ez? Hor gaude beraiekin ere, gauzak pixka lotzen. Eta Angel, ez dakit, zehaztu dezakezun edo ez, baina egun horretan, nolakoa izango da eguna hasieratik jardunaldia bukatzen den arte? Oso klasikoa da, gehiegi komplikatu gabe, badaude gauza batzuk, bitxikeriak, adibidez lagun batek, nabarraldekoak, etorriko da, musikoa da, eta hasieran jarriko dugu hori. Baina ekitaldi dena, ekitaldi akademikoa da, lehendabiziko momentotan izango dira ponentziak, garbi, Pello Monteano, Iñaki Sagredo, Idoia Arrieta, Asisko Urmenetak. Asisko Urmenetak ponentzia baino gehiago egingo dugu olako alarde grafikoa, bera oso marrazkilaria dela, eta egiten ditu gauzak, gaiak, jorratzen ditu grafikoki. Egingo dugu nolabiteko espektakulua, performance moduko bat. Hoi da jardunaldiaren zati bat, eta gero mai ingurua, eta esaten dizut, hartu ditugu lagun batzuk, idazle bat, irakasle bat, gero, jende desberdina eta hori, eta mailan jarri, eta nola honi ematen diote buelta eta masa, eta errebozatu, eta ze kroketa ateratzen da hortik. Hoi dira, batez ere, ponentziak, adituak ondo azaltzeko, baina esaten dizut, gure ideia izan da gauza arina. Horregatik formato desberdinak nahastu ditugu. Ez da dena txapa. Txapa beharrezkoa delako, baina baita ere nolabiteko performance eta gero kolokioa. Osongi. Orain bota behar dizuan galderari spoilerren bat egin diozu oraintxe, baina hori galdera zen bukatzen denean jardunaldia, zer jarraipenen mota emango diozue gai honi eta urte esanguratsu honi, ez? Efectivamente, jarri didazu spoiler puntuan. Ez, aurten esan dizut hasieran badaudela gauza asko. Badaude gauza asko beste agenten aldetik, beste eragileek ere badaukate, egon ginen lagun batzukin, plano talde, udaletxe desberdinak eta hori, eta esan digute, badaude ekimen desberdin adibidez mendimartxa bat. Nik badakit kontzerto bat egin nahi dutela, ez dakit, nola, ideia desberdinak eta. Eta oroar badaude gauza batzuk, baina guk ere nabarraldekoak badaukagu gure egitarau propioa. Badaukagu liburu bat eskutartean, hori gaia jorratzeko, eta hori idazten digute, Jose Luis Orella, historialaria, katedraduna, oso lan polita egin digu, igual ateratzen dugu gainera hortaz aparte liburu bat berea bakarrik, gai honi buruz. Mikel Zuza hor dago, Xavier Irujo hor dago, Mikel Sorauren, Pello Monteano, Iñaki Sagredo, Arantzazu Ameza, oso idazle, gai honetan mugitzen direnak, batzuk dira adituak, beste batzuk dira gehiago beste perspektiba batetik, idazle bezala, Arantzazu Ameza adibidez, nolabiteko rekreazioa egiten du literarioki, ze izango zen hori gaur egun eta hori ez. Liburu oso desberdina, baina hori esaten dizut. Gure aldetik, jardunaldia, baina gero atzetik, liburuak, bestelako gauzak ere egin nahi ditugu hori komunikazioa zabaltzeko bideoklip bat daukagu martxan. Eske, dena kontatzea. Ezin da, baina gutxienez argi utzi behar duzu, argi utzi duzu jarraipena izango duela honek. Bai. Nire ustez oso esanguratsua da eta honek badauka jokua gauza asko egiteko. Eta ikusiko ditugu. Horren arira, Angel, galdetu behar nizun, garrantzitsua da zuretzako hori ekintza mota hauek egitea, jardunaldiak, liburuak idaztea edo, dena delakoa hori. Gai bati buruz hitz egiteko, gaia jorratzeko eta garrantzitsua da gauza hauek egitea. Bai, azken finean askotan esan dugu, ez? Hemen olako elkarrizketatan komentatu dugu hor memoriaren logika guretzat klabea da beti transmisioa. Memoria alde batetik gizartean papera handia dauka,
nolabaiteko kohesioa ematen du, memoriari gabe ez dago gizarterik. Gizartea ez da sortzen egunero. Ez dugu asmatzen, zu jeikitzen zea goizean eta egiten duzu, bueno, ni banoa lanera, zen lanera? Ez dauka lanik, ez. Guzti hori egina daukazu. Etxeak, lurraldea, hori da ondare esaten dena, baina baita ere badago ondare inmateriala jakiteko, ni gizarte honen parte bat naiz, hemengo persona bat, badauzka lagunak, badauzka jefeak, badauzka dana, eta horrek ere erresponsabilidadeak, ardurak, eta guzti hori kokatzen da gizartearen irudi baten. Hori da memoria. Memoria eta kultura, eta hizkuntza, eta dena, eta hezkuntza eta bar. Eta memoria hori. Baina memoria gauzatu behar da. Ez badezu gauzatzen, ez badezu gogorazten, galtzen da, ezabatzen da. Eta zer da memoria? Fisikoki, materialki da transmisioa. Memoria da kontzeptu bat, baina praktikan da transmisioa, transmititu. Eta zentzu hortan, transmisioan hauek dira nolabaiteko tresnak, artefaktuak. Memoria guneak paper hori betetzen dute. Zein da gure memoria? Hori da bigarren gogoeta, ez? Ez badezu zure memoria transmititzen, beste batzuk transmititzen dizute berea. Gu bizigea mundu mailan, globalizazioan, eta bizigea Amerikanoen unibertsoan. Gehiago ezagutzen dugu La Conquista del Oeste, edo inglesen papera Bigarren Gerra Mundialan, nolabait esatagatik, El puente sobre el río Kwai, edo nahi dezuna, guzti hori garbiago daukagu gure historia baino. Orduan, egiten ari gea, besten gizartea, gure jendea, nolabait galtzen dugu, ze ez dauka lotura gure gizarteekin, ez dakigu zeintzuk, hori oso garbia, gehiago ezagutzen, nire garaian igual zuk ez, baina nire garaian askotan esaten genuen. Gehiago ezagutzen dugu, errege godoen zerrenda, errege nafarren zerrenda baino, ez? Catalina de Foix, nor zekien orain dela 5 urte zein zen, polemika sortu arte, ez? Eta zen, hemen Nafarroa garaian, azken erregin propioa. Hortik aurrera, iparraldean, Nafarroan, Benafarroan mantendu zen, baina hori, ezagutzen dugu, Espainiako erreginak, Frantziako erreginak, ez Nafarrena. Eta gure gizartea egin nahi dugu, hori da, ez? Oso importantea da transmisioa, hortan gabiltza. Ez dakit ondo azaltzen zuaz, ze kontzeptu hauek dira zientzia sozialena, ez? Soziologiarena eta kulturarena, eta hori ez? Eta izan daiteke akademiko xamar. Oso garbi daukate, Pierre Bourdieu eta olako idazleak eta hori oso garbi daukate. Problema da gure herrian guk ez daukagula garbi. Bai, nik uste oso argi utzi duzula, Angel. Eskerrik asko. Bai. Eta, orain elkarrizketa bukatzen joateko, zeo zer gehiago gehitu nahi baldin baduzu, berriro ere... Hombre, nik gehitu azaldu dugu gaia, interesantea da jende parte hartzea. Izen ematea, Navarralderen webgunea hor dago, banner bat, klikatu eta hor dago, ez? Hoi da gaia, parte hartu, hurbildu gurekin harremanetan eta gozatu. Azken finean gu saiatzen geha olako gauzak, giro honean, adibidez, guzti hau, esan duguna, amaitzen dugunean gu bagoa sagarotegi batea. Hernanin gauden ez, hori da ideia. Eta nik badakit hor sortzen den giroa ere aberazten gaituela. Eta gogo gehiago ematen digu bestelako gauzak egiteko eta nolaiteko jarraipena ez. Saiatzen horretarako jendea hurbildu gara. Hori da. Honekin bukatutzat ematen dute elkarrizketa, Angel, eskerrik asko berriro etortzagatik. Eta, espero dut ongi joatea hori jardunaldia. Beste baten kontatuko dugu nola jundan. Eta nik uste, orduan kontatuko ditugu honen emaitzak, eta nik uste oso interesantea. Eta, batez ere eskerrik asko zuei, ze laguntzen diguzue, esan duguna, transmisio egiten. Hori da, egongo gara harremanan. Eskerrik asko, beste bat arte. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Eguesibarren Bilabes txirrindularitza taldeak datorren igandean martxoak 13 emakumeentzako txirrindularitza lasterketa antolatu du.
9 eta laurdenetan emakumezkoen junior mailako lasterketa hasiko da eta Atarrabian eta Hego Esibartik igaroko da, ondorengo kilometroetan. Olatz 3. kilometroan, Gorraiz 4. kilometroan, Egues 7. kilometroan eta Olatz berriro ere 56. kilometroan. Bestalde 11 eta laurdenetan elite mailako emakumeen lasterketa Atarrabiatik abiatuko da eta berriz ere Hego Esibartik igaroko da kilometro hauetan. Olatz 3. kilometroan, Gorraiz 4. Egues 9. kilometroan, Egueseko industrialdea 88. kilometroan, Gorraiz 81. eta Olatz berriro ere 83. kilometroan. Atzo goizean Kondestableren Jauregiko patioan 7 emakume jaso zuten errekonozimendua, izan ere hainbat arlotan egindako ibilbideagatik, Iruñeko udalak gizarte aldaketarako eragile gisa omendu zituzten. 3. urtez jarraian errepikatzen den ekitaldi honetan, Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko Neurologia Zerbitzuko Mediku Taldeko Maite Mendioroz Iriarte, Isabel Solagurpegi zientzialaria, eta Maria Iraburu Elizalde, Nafarroako Unibertsitateko lehen errektorea bildu ziren. Horiekin batera Ainhoa Zabala Berasteg, Zabala Innovationeko zuzendari nagusia, Elena Isa Lusar, Besarkada contra el Suicidio elkartearen sortzailea, eta Carolina Sarasua Garzia, Osasuna Femenino Beko futbol jokalaria, genero diskriminazioa zer den zelaian esperimentatu duena. Beatriz Zudaire Garzia, Gurpil Aulkiko Saskibaloi Nazionalaren eta Igeriketa Egokituaren promesaren ordezkari gisa, Maria del Puerto Garzia izan du ama. Bestalde, martxoaren 10ean ostegunak Giltzurrunaren nazioarteko eguna ospatuko da, baina bihar asteazkena udaletxeko fatxada granate kolorez argiztatuko da efemeride horrengatik. Horrela, Iruñeko udalak bat egiten du Espainiako nefrologia elkarteak egindako eskaerarekin eta Giltzurrunetako osasuna guztiontzat kanpainarekin Giltzurrunetako patologiekiko ezagutza arrakala murrizteko. Bukatzeko datozen egunotan emakumeen nazioarteko egunaren inguruko udal programazioak aurrera jarraituko du, hainbat arlotan emakumeak ikustarazteko hainbat jarduerarekin. Gaur asteazkena 2030 agendan jasotako desberdintasunaren adierazle orokorrak jorratuko dira eta horretaz gain abeltzaintzaren sektorean berdintasunez hitz egingo da, ingurumenean dituzten inplikazioak eta emakumeek ingurumena zaintzen eta hobetzen egiten duten ekarpena aztertuko dira. Zibibox Iturraman izango da eta Lehentxeako Gazteriaren etxean eskulanen tailer bat egingo da 14 eta 30 urte bitarteko pertsonentzat. Atzo parlamentuan egon ginen Errusia eta Ukrainaren arteko gerrari buruz eta martxoaren 8ari buruz, emakumearen nazioarteko egunei buruz hitz egiten. Bai, guk hasieratik esan dugu hemen diplomazia eta diplomazia behar zela, ez? Esan genuen hori duela hilabete batzuk, ikusita nola tentsioa areagotzen ari zen, aurretik ere funtsezkoa zen diplomazia, badakigu duela ja urte batzuk tentsio handiak daude Ukrainan bertan eta diskriminazio larriak ere gutxiengo batzuen kontra, gutxiengo etnikoen kontra, gutxiengo linguistikoen kontra, batez ere Errusien kontra, Errusiar hiztunen kontra, badakigu ere Donbaseko zonaldean ze egoeratan bizi diren duela urte askoia eta horren aurrean diplomazioa ekiditeko orain gertatu dena ez. Hau gertatu da, guk zalantzari gabe badakigu eta argi esaten dugu arduradun nagusia Vladimir Putin dela, bera da inbasioa egitea erabaki duena eta hala eta guztiz horren aurrean jarraitzen dugu pentsatzen diplomazioa funtsezkoa izanen dela momentu honetan eta geroa bai. Bitartean, beste kasu batzutan esaten dugun bezala, zapalkuntza egoera baten aurrean ezer egiten ez baduzu zapaltzailearekin zaude. Eta hau aplika zitekeen 36ko Espainiako gerran, aplika daiteke gaur egun Palestinan, aplika daiteke gaur egun Sirian, Yemen, hainbat lekutan,
eta aplikatu daiteke Ukrainan ere bai. Eta ez dugu ulertzen nola, zergatik kasu batzutan onartzen dena beste leku batzutan ez den onartzen, ez? Eta guk berdina esango genuke, ez dakit, estatu batuek inbadituko balute Kuba edo Mexiko. Guk pentsatzen dugu inbaditua izan denak eskubidea daukala bere burua defendatzeko, hala erabakitzen baldin badu. Ez dakit hor Ukrainan bertan zer gertatuko den, ez dakit noiz amaituko den gerra, nola amaituko den, espero dut laster izatea, baina ez da erraza hau aurre ikustea, egia esan da. Badakit, amaitzen denean elkarrizketak egonen direla. Eta horretarako garrantzitsua da bitartekariak egotea, hor badirudi Txinaren papera garrantzitsua izan daitekela. Espero dut Europako batasunaren rola ere garrantzitsua izatea, zonalde osoan bakea elortzeko asmoz, eta edozein gauza gertatuta, modu batez edo bestez amaituta gerra ere, badakigu ondorio batzuk egonen direla, egoten ari direnak ja, eta hor dago krisi humanitarioa, larriena, eta horrekin hasi behar dugu, eta hor daude ere beste krisi batzuk, ez? Enpleguan ikusten ari garen krisia, horren ondorioz ingreso fiskaletan ere egon daitezkeen ondorioak, ere bai hitz egin behar dugu elikadura krisiaz, krisi energetikoaz, guzti honetaz guztiaz galdetuko diogu ostegun honetan Nafarroako Gobernuko presidenteari, pentsatzen dugulako beharrezkoak diren baliabideak jarri behar ditugula. Eta gehien bat, orain arte, krisi humanitarioari begira egon gara, baina ez da hori bakarra, eta da funtsezkoa, eta horretan zentratu behar dugu, baina beste hainbat krisi etorriko dira, etortzen ari dira ja, ez bakarrik Ukrainan, baita hemen ere, eta atenditu behar ditugu zalantzarik gabe. Bai, lehen atenditu behar ditugu Ukrainako errefuxiatuak, zalantzarik gabe, eta bai, lehen atenditu behar izan genituen beste gerra batzutako errefuxiatuak. Ez zen egin, bere momentuan adibidez Siriako errefuxiatuekin, erantzuna ez zen berdina izan, mendebaldeko herrialdeetatik abiatuta, eta adibidez hemengo parlamentuan guk protesta simboliko gisa Europako Batasuneko bandera kendu genuen, hainbat hilabetez horren kontra protestatzeko nolabait. Bestela, arriskua dago nolabaiteko xenofobia edo aporofobian erortzeko, eta hori oso arriskutsua da eta ezin gara horretan erori. Bai, emakumeen nazioarteko eguna ospatu aldarrikatzen da gaur, bi gauzak dituzte zentzua, daukate zentzua gaur egun, eta gure aldetik esan dugu bai gobernuan, bai parlamentuan, bai alderdi gisa, benetako berdintasuna behar dugula. Berdintasun legala badaukagu, duela ja urte batzuk, nahiko bermatuta, baina horrek ez dauka momentuko eraginik egunerokoan, eta hori behar dugu. Oraindik, emakumeek sufritzen dute genero indarkeria forma guztietan, sexuala, fisikoa, psikologikoa, ekonomikoa, sufritzen dute soldaten arrakala, adibidez, sufritzen dute zaintzen arrakala, eta abar luze bat. Eta horren aurrean argi daukagu neurri eraginkorrak jarri behar ditugula mahai gainean, eta ez hainbeste diskurtsoak eta diskurtsoak ez. Eta zentratuko nahiko nuke zaintzen arrakalean. Uste dut pandemia honek nolabait gure zaurgarritasuna eta sistemaren akatsak edo arrakalak erakutsi dituela, eta arlo publikotik, instituzio publikoetatik egin behar duguna da, ja isten joan, arrakala horiek oso garrantzitsua da, eta sistema publiko oso bat jarri osatu zaintzak babesteko, zaintza sistema oso bat bermatzeko, ez? Eta gizona naizen aldetik ere, nik uste dut, gizon hori oraindik
bueno, bide luze bat falta zaigula benetako berdintasunera iritsi nahi baldin badugu, gure erantzunkizuna, gure ardura hartzeko batez ere zaintzen arloan, eta etxean emakumeak duela urte batzuk ja pasatu ziren lan produktiboa edo enplegu arlora, eta guri oraindik falta zaigu pauso hori ematea etxeetan, eta gaur aterako gara kalera, emakume feministak laguntzera, bigarren plano batean nolabait edo batetik, baina bihar eta gaur bertan ja etxeetan bai eman behar dugula aurrera pauso hori eta protagonismo gehiago hartu non eta zaintza lanetan. Hau izan da denak gaurkoz, eskerrik asko beste behin zuen arretagatik, eta orain erakutsiko dizkizuegu Paris 365 erakundeari buruzko irudi batzuk. Hurrengora arte! Kaixo, arratsaldeon. Bertan Oiana Barriosekin gaude, Paris 365 patrono kidea, hemendik kanpo eta hemen barruan ere psikologa. Konta iguzu, zer egiten duzue Paris 365? Parisen egiten dugun garrantzitsuena da bermatzea txirotasun egoeran edo esklusio egoeretan dauden pertsonen bazkariak, afariak eta gosariak. Baina berehala irekiko dugu berriz jantokian eta bolondrez horiek etortzen dira, hor sukaldean daukaten bandejak hartu eta zerbitzatzen diegu bazkaria eta afaria eta gero eramaten dute gozaltzekoa etxera. Hemen jantokian gutxi gora bera joan den urtean egon ziren 250 pertsona ezberdin bazkaltzen eta gero daukagu ere biltegi bat non hor jaki gehiago ditugu, kopuru handiagoetan, eta hor familia asko joaten dira, askok ezin direnak etorri jantokira, beste Iruin herrian bizi direlako, edo gehienak seme-alabak dituztenak dira, baldintza horiek betetzen dituztenak, biltegira joaten dira eta saskiak ematen zaie beraien etxeetan bazkari eta afariak egin ahal izateko. Hortaz aparte ere, langile sozialak baditugu eta gure erabiltzaileak hartzen dituzte astero ikusteko zeintzuk diren beraien beharrak eta saiatzen gara behar horietan ahalik eta gehien laguntzen. Eta hau jantokia izateaz gain ere da txokoa. Eta txokoan ere ematen diegu gaztelaniazko klaseak, hizkuntza ere gehiago ikasten dutelarik beraiek ere seguruagoak eta hobeto mugitu daitezkelako gure gizartean. Ematen zaie ere tailerrak, askotan jostekoak edo sukaldaritzakoak edo egiten dira tailerre ezberdinak eta hori egiten da hemen arratsaldetan. Eta gero beste aldetik ere daukagu saldaberoaren proiektua, eta saldaberoa da astean bitan ateratzen garela saldabero bat eskaintzera kalean lo egiten duten pertsonei. Aitzaki moduko bat da ere pixkat saldaberoarena, naiz eta oso gustora hartu eta bere, azkenean oso kontzentratuta dagoen salda bat da eta elikagaion bat suposatzen zaie ere, aprobetxatzen dugu beraiekin egoteko, hitz egiteko, ikusteko zer moduz dauden, eta bereziki ere hotzari aurre egiteko prakak, txaketak eta dena delakoa eman, edo losakuak eta esterilak ere eskaintzen diogu. Lehen beste duela urte batzuk diru iturri nahiko izan genuen urte batzuetan eta animatu egin ginen, emozionatu egin ginen proiektu pare bat gehiago aurrera ateratzea, zirela hortzaindegi bat eta etxe bizitza laguntzeko ere lehenengo
etxe bizitza bat eskuratzen, eta hortik hilabete batzuetara eskuratzen dutelarik beste etxe bizitza bat, lehenengo impulso hori hartzeko, baina gero subentzio batzuk kendu zizkiguten, eta krisi egoera batean ere egon ginen gizarte osoa, eta orain momentuz proiektu horiek ezin ditugu aurrera eraman, eta lehentasunean jarri dugu bazkariarenak eta jakiak ondo bermatzea. Eta azkenik ematen dugu ere asistentzia psikologikoa, astean behin, gure erabiltzaileei, azkenean ikusten dugulako ez dela bakarrik jatekoa izatea, baizik eta bermatzea hemen behar dituzten beste laguntza batzuk, eta horren arira laguntza psikologikoa askotan ezinbestekoa da. Ikusten dugu orduan, era honetako proiektuak ari zaretela ateratzen aurrera, hemen otorduak emateaz gain, saldareroa, laguntza mota ezberdinak ez, erdera gazteraz ikasteko aukera, iraganean ere bai, finanzialki egoera hobe batean egon zareten momentu horietan, beste proiektu batzuk ere aurrera atera dituzue, ezen jasangarria ikusten dutenez, gobernuaren aldetik laguntza horiek, orduan atzera pauso bat izan da azkeneko urteetan? Bai, atzera pauso bat egon da, eta adibidez, entitate publikoak eta pribatuekin alderatuta, enpresa pribatu edo partikular askoz gehiago ditugu dohaintza ekonomikoak ematen dituztenak, entitate publikoak ematen dituztenak baino, ez? Bakarrik 3 udaletxek ematen dute laguntza ekonomiko zuzena, ez dago Iruña herrian, udaletxe horietakoak, eta egia da, entitate publikoei kostatu egiten zaiela diru gehiago edo partida presupuestarioetan aurre ikustea 0,7 hori bermatzearena, adibidez, pobreziari aurre egiteko edo beste hainbat eragile eta entitateei subentzio bat ematea, publikoak heltzen ez dena eta egiten ez duena besteok saiatzen garelako egiten. Baina momentu honetan pribatutik eratortzen dira dohaintza gehienak, eta gero partikular batzuk inkluso anonimoak sartzen dute kontuan diru kopuru ezberdinak, eta gero denak hemen gauden bolondrez guztiak bazkideak gara, bakoitza duen moduan, bakoitza 5 euro edo 50, baina bazkideekin ere lortzen dugu sosa pizka bat. Orain egun hauetan, Ukrainean eta Rusian artean dagoen gera hauetan, jende honentzez, elkartasuna erakutsi du, hango jendea ere bai laguntza bat egiteko, janaria bidaltzeko, ikusten dugu ez, egoera horren barruan, Nafarroan ze egoera bizi dugu, orain ikusten dugu kontzientziazioa handia badela kontu honetan, baina hemen duela iraganean, azkeneko urteetan, ze motatako egoera izan da boluntariotzan? Ukrainiakin gertatzen ari dena oso sakonki hausnartu beharko genuke, ez? Adibidez gaur prentsan ateratzen da, 2 nafar joango direla furgoneta batekin etorkinak hartzera eta bertaratzea, ez? Eta denak oso begionez ikusten dugun hau, ikusi behar dugu ere, baduela 5 urte gutxi gora bera, beste nafar bat joan zela Greziara ere furgoneta batekin hango etorkinak bertaratzea, eta atxilotua izan zen, eta trafiko ilegala, pertsonen trafiko ilegalaren delitu bat sartu behar zioten, azkenean uste dute zerrean gelditu dela, baina oso bretxa handia ikusten ari da momentu honetan, etorkinen lehenengo maila batzuk badaudela eta bigarren maila batzuk badaudela ere, ez? Eta niri oso ondo iruditzen zait, Ukrainiako etorkinekin elkartasuna eta eliketa aldugun guztia egin behar izatea, baina nire ustez diskriminazio punto bat badago ere, ez etorkin hauekin txuriak direla eta europarrak edo europakoak konsideratzen direla gehiago badirudi gure elkartasuna gehiago eragiten duela,
siriakoak edo afganoak edo ezain europearrak diren hoiek eragiten digutena baino. Gero joango gara, pixkat galdera batzuk bitartez, diskriminazio honen atzean zer dagoen kontuarekin galdera batzuk eginez. Baina, pertsona horiei Nafarroan daudena, modu batean edo bertzean lagundu nahi dutenak ere bai, boluntariotza bat egiten, beharrak dituzten jendei laguntzen. Zer modu ezberdinetan laguntzen dute pertsona batek, Iruñeko lagun batek? Orain hemen adibidez Ukrainiako elkartasun taldeak badaude eta aspalditik ere Donbas eta beste errepublika horiekin elkartasun taldeak ere badaude. Ari dira jasotzen bai jakiak, bai arropa, eta bidaltzen dira mugetara eta etorkinak hartu emana egiten duten zentroetara. Supongo abuzto bakoitzean badagoela norbait edo elkarteren bat hori egiteko dagoena, adibidez Parisetik bai bidali ditugu ja koltsoiak eta neguko arropak etorkinentzat, baina Siriakoentzat egiten dugun bezala edo Saharawiar herrialdearekin egin dugun bezala edo hori horrelako kanpainak dauden guzti horietan, biltegiko arropa ere bidaltzen aldugu. Jakiak adibidez guk ezin ditugu bidalduz hemen daukagunekin jakiak beraientzat direlako, hemengo erabiltzaileak hartzen dituztelako eta gainera txarrak gelditzen dira askotan eta zailagoa da, baina momentu honetan ez dut kanal asko daudela bideratuta elkartasun guzti hori bide bat emateko, Eta horren pixkat boluntariotzaren testuinguru honen lanketarekin bukatzeko, kaldera gisa, modan jarri da, edo aurriztan entzun da jendeak interesa duela pixkat voluntariotza bat egiteko, baina munduren barruan ere bai, erakunde guztiak merkatu zabal bat badago, merkatua ez. Agian ez da moduko horrela deitzea, baina ematen du aukera honiz badaudela, ez? Eta ikusten duzu ere bai, batzuk joaten dira Mexikora, dordokak zaintzera, bertze batzuk Sri Lankara, ez dakit zer egitera. Denak fidatzeko erakundeak dira edo zer dago horren atzean? Egia da, ONG handi batzuk korrupzio delituak ere izan dituztela eta batzutan gertatu egin dela ematen zaien diru guztia edo esaten dutena egin beharko dutela edo egin behar dutela diru horrekin ez dela egiten. Eta askotan ere mesfidantza punto bat dago ere bidaltzeko dirua beste herrialde batetara eta ez dakizulako zer egiten den horrekin edo ezin duzulako hain argi ikusi, ez? Nik uste dut gehiengo batek oso ongi egiten dutela bere lana eta eskerrak existitzen direla horrelako elkarteak, bestela mundua oraindik okerragoa izango litzatekelako. Baina egia da, bolondresak badaudela mota asko egiteko, bai diru aldetik, bai zure denbora ematearen aldetik, ez? Eta horrekin adibidez ez dago hainbeste mesfidantza posiblea, ez? Hor bertan zaude, lana egiten ari zara eta ikusten ari duzu zure lana nora joaten den, ez? Hemen 800 bolondrez gaude lan egiten eta batek sukaldean, bestea zerbitzen, bestea saldaberoa ematen, beste bat etortzen da tailer bat ematera, mota askok daude ere dendetan, bi denda ere baditugula arroparenak. Badago modu ezberdinak parte hartzeko eta 2 orduko edo 4 orduko edo nahi duzun denbora kopurua eman ahal izateko, baina gauza bat da bolondrez izatea zu, norbanako bezala eta zure denbora eskaintzea eta lan bat egitea eta beste gauza bat da ere dirua ematea dozein elkarteari eta diru horrekin
oso urrun zeregin daiteken, ala ez, baina bi bolondrez mota ezberdinak dira, bata bakarrik ekonomikoa eta bestea parte hartzen duzuna eta zure burua ere hor implikazio bat ematen diozuna. Hemen gehienak horrelakoak dira eta gero dohaintza ekonomikoak ematen dutenak ere bolondrez ekonomikoak izango lirateke, baina guk egiten dugu lan pertsonekin, zuzenean proiektuetan parte hartzen dutena. Bueno, pixkat gaiaz aldatzen, duela aste batzuk aporofobia stop proiektua aurkeztu zuten, Katakraken. Galdera zabaldutekin hasteko, zer da aporofobia? Aporofobia da kontzeptu bat, Adela Kortinak egin zuena, filosofa bat dela, eta etika moralaren ere aditua. Eta sortu zuen kontzeptu hori ezberdintzeko oso ondo ze jarrerak ziren arrazismo kutsukoak eta ze beste jarrera batzuk zeuden ez zirela arrazismo horretan, arrazakerian sartzen, baina bai fobia edo nazka edo pixka bat txirotasunaren edo esklusioan dagoen norbaitenganako nazka edo fobia hori adierazteko. Orduan aporofobia jarrera guzti horiek hartzen duen kontzeptua da. Ez da arrazakerian oinarrituta, baizik eta pobrezian. Nola ikusten ditugun kaletik edo zenolako sentimenduak edo pentsamenduak sortarazten digun pobrezian dagoen pertsona batek. Zaila ziureratea, baina zentzu honetan, honen inguruan, aporofobiaren inguruan, zein da Nafarroan dugun egoera? Egia esan behar da, egia da Nafarroa elkartasun beti izan dela, elkartasun handiko herrialde bat dela, eta bada tasa batzuk konparatzen baldin ditugu. Bai, pobreziaren kopurua beste tasa batzuekin alderatuta, adibidez estatu mailakoa edo Europakoarekin alderatuta askoz gutxiagokoa da, eta politika batzuk egiten dira ere herrialde honetan pobrezi hori edo esklusio hori ahalik eta gutxien izateko. Baina beste edo zein herrialde bezala baditugu jarrera aporofobikoak, baditugu jarrera arrazistak ere, azkenean hori da gizarte honen gaixotasun bat, eta gaixotasun bat den heinean denak kutsatuak izan gaitezke. Pertsona askok badaukate kutsadura hori ere barruan, matxismoaren kutsadura izan dezaketen bezain beste, eta batzuk konstienteagoak dira eta beste batzuk ez dira inkonstienteak, eta agian ateratzen zaizki horrelako jarrerak hasi automatikoki. Adibidez, joan den asteazkenean, Salda Beroan egon ginela asteazkenetako taldea, egon ginen pertsona batekin kajero automatika, diru ateratzeko kajero batean zegoela lo egiten, ez zegoen lo guztiz, ez zegoen hor erdi lo, eta sartu ginen Salda Beroa eskaintzeko, eta arropa edo bestelakoak behar zituen, eta emakume bat zegoen kajeroan dirua atera nahi zuena, baina esen hau sartzera beldurra ematen ziolako pertsona bat hor lo egiten egotea. Eta gu sartu ginelarik salda ematera, orduan aprobetxatu zuen, eta sartu zen gu geunden momentu horretan dirua ateratzeko. Beldur punto hori, zerbait gertatuko zait, edo ez dakit nolakoen pertsona hau, hori izan daiteke jarrera pizka bat aporofobikoa. Ez gara dena konturatzen ere da, adibidez, momentu horretan, horre lo egiten ari zen pertsona hori konturatu zen, emakumearen beldurraz, eta hasi zitzaigun ere guri azaltzen, beraiek ere beldurra handia daukatela, ezin dutela
gehiegi lokartu, beti daukatela begi bat hor pixka bat esna, ez daki egitelako zer gertatu zaien gauean zehar, edo ze pertsona motak ere sartu daitezken beraiei mina edo lapurketa bat egiteko. Orduan, okagu ere zer ikasi eta zer reflexionatu batak eta besteek, ez? Hauetako gauean lo egin duten pertsona hauek, ohikoa izaten da beren gauetan, ohikoa ez, baina honitzek bizi izan dituztelako esperientziak denak esaten digute momenturen batean horrelako esperientziak izan dituztela, ez? Denei edo momentu batean lapurketa bat ematen egiten diete, edo mantak kendu edo motxila hartu, beste batzuei ere erasoak eta botatzen dizkiek ere gauzak gainetik eta horrelakoak pairatu dituzte, denak badaukate horrelako esperientziaren bat. Gainera ere, pertsona batzuk urte asko egoten dira kalean bizitzen, beste pertsona hau zeraman 7 urte kalean bizitzen, 7 urtetan, denetarik ikusten dute, ez? Hori ere gertatzen da Nafarroan. Kasu batzuetan, adibide garbien bitartez, aporofobia ikusten duzu, ez? Modu garbi batean. Bertze batzuetan, agian, ezain moduko siente batean izaten da, ez? Ni adibidez, eskerteara den, eskerteara konsideratzen den herri batekoa naiz, bertan betidanik etorkinak egon dira, Hego Ameriketatik gehien bat, lanera egitea etorri zirenak. Hala ere, beti izan da, ez? Etorkinak alde batetik egitea bizitza eta herritarrek bertzaletik, ez? Egotea ikustea nola ez den integrazio bat ematen. Nire galdera da, horren atzean, naiz eta era inkonsiente batean izan aporofobia dagoen, ez? Askotan ere zaila da desberdintzen aporofobia jarrera edo arrazakeriaren jarrera bat, ez? Orduan hor batzutan nahastu egiten dira edo batera ere ematen aldira. Badago punto bat, jartzen dugulako indarra jaiotzean, ez? Hemen jaioa baldin bazara, beste modu batean begiratzen zaituzte edo beste privilegio batzuk dituzula ulertu egiten da, ez? Eta hemen jaioa ez baldin bazara, beste kulturak, baina ikusi behar duguna da, bretxa hori jaiotze tokian jartzen ari dugula eta jaiotze toki batek ez duela inor desberdin egiten. Egiten gaituena desberdin, izango dira beste hainbat gauza, baina berdinak gara pertsona bezala, eta egiten ari duguna da diskriminazio bat jaioterriaren gainean. Gainera oso niri harritzen nau, momentu honetan, edo hemendik aurrera ere, gero eta zailagoa izango da jakitea pertsona bat non jaioa den. Ikusi dezakezu beste rasgo batzuk dituela, edo beste kultura baten, edo beste herrialde baten rasgoak izan ditzazkela, baina inoiz ezingo duzu ziurtatu ez denik hemen jaioa, ez? Orduan hori ere, pixkanaka joan behar gara malgutzen eta behintzat indarra ez jartzen jaiotzen zaren lekuan. Aurretik eraten nuenaren arira, etorkinaren zati garrantzitsu bat ez dela guztiz bertako gizartean integratzen erratera osatuko nintzen. Etorkinen aldetik zer egin dezakete integrazio prozesu hori hobetzeko? Ikuspegi orokor batetik zein izaten da beren jarrera zentzu honetan? Ez dakit ni indarra jarriko nuke nor beraiek egin dezaketena hobetzeko ala guk egin dezakeguna integrazio hori gehiago emateko, ez?
uste dut beraientzat oso zaila dela edo ezin diegula eskatu gehiago egitea. Bai? Baina gure aldetik bai, gure aldetik integrazio horretan uste dut gizarteak oraindik gauza asko dituela egiteke. Beraiei agian eskatuko niekena edo ondo etorriko litzaiekena da guri beldur hori ere kentzea. Guri hemengoei, hemengo gizarteari ere lasaitasun batekin ikustea eta ez pentsatzea erasotuak izango direla, diskriminatuak izango direla, edo ez ditugula onartuko, ez? Beraien esku gelditu daiteken esparru bat hori izango litzateke, ez? Saiatzea irekitasun horrekin egotea eta ez pentsatzea hemengo guztiak gaizki tratatu ahal ditugula, baina gure aldetik uste dut empatia askoz gehiago faltatzen zaigula eta besteen lekuan jartzea. Ez dugulako ulertzen, azkenean etortzen direla arazo larri askorekin. Orain adibidez, errez ikusi dezakegu ukrainiar bat bere etxea utzi egin duela egun batetik bestera eta ezin izan duela ziurazki diru gehiegi atera edo eta sartzen direla kotxe batera horrengo herrialdera joateko, baina herrialde horretan heltzen dira ezer gabe. Ez daukate paperik, ez daukate dirurik, ez daukate jatekoa, ez daukate lo egiteko leku bat, beraiei eskatzea zer egin dezaketen integratzeko, zaila da, ari direlako pentsatzen nola egin behar duten bere oinarrizko gauzak eskuratu ahal izateko, zer jango dudan bihar, non egin dezakedan lo, edo orduan ezin dute horretara egon, lehen oso basikoak diren gauzak eskuratu behar dute, eta gero, agian, preokupatuko dira edo ikusiko dute nola integrazio hori egin, baina guretzat hori errezagoa da, denak ditugulako gure basikoak bermatuta, ez? Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.